aurten aurreneko zeongo naiz Durangoko azokan, nire lehenengo dantza ikuskizunakin, izena dula Nondik abiatu inora, Amaia Martinez nire kideakin, baita ere dantzaria. Da nire lehen aldia Durangon, egia esan. Baina guatzen dudengo urtean, junitzela kortometrai bat ikustea, eta justen nitzela neria, grabatzen, bato prestatzen, eta esan nion nekin etorritzen ari, ojala hurrengo urtean neria hemen presentatzea. Eta bira nola, urte bat berandago, ni egongo naiz hor. Nondik abiatu inora jaiotzea pixkat gogotikan, justo gazte bezala adierazteko edo galdetzeko nola posizionatzea mundu hontan eta zein dan gure harremana konpromezuakin. Azkenen geha belaunaldi bat, jaio dela garai baten oso individualizatua. Gaude momentu baten bakoitzak bereagatik behidatzeun, eta guk nahi dugu pixkat hor kokatu eta esan, hau tokatu zaigu, baino zein dezake horren aurren edo nola harremandu gaitezke beste modu batea konpromezuakiko, ez? Gure ingurukokin, gure entornoakin, jendeakin, gertatzeakin mundun. Esateko, hemen digatoz, baina ez dugu honea joan beharrik derrigorrez, beste bide batzuk aurkitu daitezke. Atera behar dut, baina norbaitik ikusiko banindu? Nire kortometraia barruko darra ditzea. Kortometraia hau da egia esan niretzako oso garrantzitsua, ze azkenean nik bizieten zerbait da, nik barruan ekan gauza bat, eta azkenin da gazte bat, etxean egon dela ezakezen bat hilabete etxe barruan sartua, eta lehen aldia etxetik atatzen dena psikologa joteko, eta ordu nire kortometraiak hori adierazten du. Zer sentitzen dugun, pertsona bat agorofobia duena, antsitate hoi, sentimendu hoi. Gutzako kriston ilusioa eta batez ere rekonozituk sentitzea nola baite ez. Azkenen zaila da hasi berri bezala espazio gure ganatu alizatea eta gazte bezala horretea oso aukera hona. Nire ustez, nik hartut oso ondo egia esan, azkenen gaztei oso zaila egiten zaigu, gure lehen kortometraia, gure lehen liburua, gure lehen zerbait hoi jendeai adieraztea edola, azkenean gazteak gara eta orduan aukera gutxigo dakagu profesional bat, baina aukera hau izatea da, etako super ondo. Nik uste iteula ekarpen bate pixkat freskoa edo eguneratua artistikoki eta arte horren bitartez esan nahi da horrekiko ere bai. Nik uste kezkak eta esperientzia desberdina dakagula. Oain beste kezkatu ditugu, tema batzuk edo gehiago sakontzen diela. Lehen tabu bat bezala zela, oain egia sakontzen dela. Nik uste hori izango zela hasteko gazteok aldeguna aportau edo